Ongi etorri gaur uztailaren 21, ostirala, astearen amaiera. Bel Pozueta gurekin egonen da, EH Bilduko Nafarroako diputatu gaia kongresurako. Berarekin kanpainaren balorazio bat eginen dugu eta aste honetako, igande honetako hauteskundeen inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin lehenengo. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1512an, Gaztelako gudalosteek Etxarri-Aranaz konkistatu zuten. Urte batzuk geroago, 1969an, 2,56 Neil Armstrong, Apollo 11ko komandanteak, ilargiko lurra zapaldu zuen. Beranduxeago, Edwin Aldrinek gauza bera egingo zuen. Ilargian oinez ibiliko diren lehen gizakiak dira. Egun berean, baina 1980an, Berlinen Pink Floyd bandak Alemaniaren batasuna ospatu zuen. Ia 300.000 pertsona izan ziren The Wall ikusten, Berlingo harresia zegoen lekuan. Eta bukatzeko, 2008an, Frantziako Kongresuak Frantziako Konstituzioa erreformatzea onartu zuen, hizkuntza gutxituak kulturaren ondare izendatzeko. Tartean, euskara. Aldeko 539 boto eta aurkako 357 botorekin. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, 29 urteko emakume bat, 3, 5 eta 9 urteko seme-alabak hiltzen saiatu da Fiteron. Adingabeei labanaz eraso zien produktu pozoitzu bat eman ondoren. Txikiena larri eta begietxita dago. Beste biek ihes egin eta alarma jo zuten. Emakumea ospitalean dago bere buruaz beste egiten saiatu ostean. 2019tik bizi ziren herrian. Albiste horretako argazkian, aitak etxera iristean gaineratu du ez duela ezer ulertzen. Hilaren 31an joaten zirela oporretara. Bestetik erdiko albistean, posta bidezko botoa emateko epea gaur ordu 2 arte luzatuko da. Argazki nagusian, nekazari batek zelai bat biltzen du Iruña herrian Esparza de Galar ondoan. Izenburuan zereal uzta ahula. Ia 729.000 tona. Aurre ikusitakoa baino 110 gutxiago, 5 urteko kanpainarik txaharrenean. Goian, eskuineko albistetan, batetik, gorenak uko egiten dio bere aita biologikoari ezkutatutako haur baten adopzioa baliogabetzeari. Jarraian, ingurumen sailak Gurutze plazako aparkalekua salatu du. Eta bukatzeko, kirolean, Osasuna auziko jokalari ohi betikoek 400.000 euroko isuna ordaindu behar dute 5 egunetan. Diario de Navarran, titular nagusian, Nafarroako COVID-olatuak ospitaleratzeak eta testen salmenta igotzen ditu. Nafarkok farmaziei egunean 100 eta 200 test banatzetik 2000 banatzera pasatu da. Jarraian, ama bat 3, 5 eta 9 urteko 3 seme-alabak hiltzen saiatu da Fiteron. Bik ihes egitea lortu zuten, eta aurra oso larri dago. Amak bere buruaz beste egiten saiatu aurretik, salfumatu eta sastatu egin baitzitzuzten. Beheko albistetan, posta bidezko boto oldea dela eta gaur ordu 2 arte luzatu dute epea. Ezkerrean, Alberto Katalanek Peperi eta Voxi emango dien botoa Nafarroan igande honetan Sánchezi diputatu bat gehiago oparitzea dela uste du. Argazki nagusian, Patxizia eta Esti Sagardoi atzo arratsaldean Ororbian urrezko medaillekin. Izenburuan, Nafarroako urrezko bikerrak. Garan, Oskar Matuteren hitzak. EH Bilduk aurretik ezagutzen ez zituen guneekin konektatu dugu. Oskar Matutek EH Bilduren Bizkaiko zerrendaburu gisa errepikatu du, eta bere alderdiak maiatzak 28ko emaitza onak errepikatzea espero du. Behean, Alai Asierraren erreportajea. Alboan, kronika Daniel Gambalizinena. Eta argazki nagusian, Garoñan Nuklenorrek ordaintzen du. Lemoizen lakuak. Lakuak
bere egin zituen Lemoizko zentral nuklearraren kondarrak 2019an, Iberdrolari mesede galanta eginez. Eremua jatorrizko egorara itzultzeko bete behar legalak konplitu gabe itzuli ahal izan zituen enpresak. Bukatzeko, eskuineko berrian, 3 adingabe ospitaleratu eta 10 atxilotu dute Fiteron. Fiteroko 3 haur, 3 eta 9 urte artekoak ospitalean zeuden atzo, eta 10 ere ospitaleratuta poliziaren zaintzapean zegoen hilketa saiakera baten susmagarri gisa. Berri nagusian, 4.000 herri alegazio aurkeztu dizkiote berriztagarrien LPS-ari. Dozenak udalek eta eragilek ohartarazi dute Jaurlaritzaren lurralde plan sektorialak kalte egin diezaiekela naturagunei. Gipuzkoako Aldundiak adierazi du parke eolikoek arrisku handia dutela hegazti mota batzuentzat. Argazki nagusian, Autogas Glabistako eta Guardianeko langileen elkarretaratzea atzo Laudion. Titularrean, 240 langile kolokan. Laudioko Autoglas enpresa hartzeko dunen konkurtsoan dago likidazio fasean. Egoera jasanezina dela salatu dute beharginek. Beheko argazkian, arkeologia, Erroma aurizko lurrazpian. Estolda zulo baten tankerako pieza bat ikusi dezakegu. Eskuineko albistetan, gaurko ordu biak arte luzatu dute postaz botoa emateko epea. Eta eskupilotan, amaitzeko, Beñat Rezusta pilotariak dio, udazieran horren txapelketa garrantzitsua erabiltzen. Eta eskupilotan, amaitzeko, Beñat Rezusta pilotariak dio, udazieran horren txapelketa garrantzitsua irabazteak lasaitasun apur bat ematen duela. Bukatzeko, Euskal Herria Irratian, berri nagusian, 3. eta 4. mendeetako labea aurkitu dute Zalduako aztarnategi erromatarrean. Aurkikuntzek metalurgiak lurralde honetan duen garrantzia berresten dute. Larunbatean goizeko 11etan ate irekien jardunaldi bat antolatu du 2023ko kanpainan aurkitutakoa erakutsi eta saltzeko. Beste berrian, erraldoien eta buru handien konpartsa San Ferminen balorazio positiboa egin du. Konpartsako kideek urtez urte gora egiten duten kopuruak azpimarratu dituzte eta hobetze aldera trafikoa hobeto arautzeko beharra jarri dute mahai gainean. Eta bukatzeko Bel Pozuetari elkarrizketa. Bere hitzetan, bihotzarekin bai, baina buruarekin ere bozkatzera dei egiten ditut Madrilen ordezkaritza aurrerakoi eta anitza nahi dutenei. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Kantauri isurialdean zerua lainotuta egongo da eta hemenka zirimiria egingo du eta kostaldean zaparrada txiki batzuk ere botako ditu. Arratsaldean oro har atertu eta hodei geruza zertxobait arindu daiteke. Mediterraneo suraldean berriz urdingune zabalak gailenduko dira. Goizean behodeiak agertuko dira, arratsalde gau partean berodeiak. Arratsaldean iparraldeko haizea indartu egingo da, bolada gogorrekin hegoaldean. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Bihar itxura polita hartuko du eguraldiak Kantauri isurialdean. Goizeko lehen orduetan zerua hodeitsu agertuko da ipar partean eta oraindik han-hemenka euri langarra egin dezake. Eguerdirako ordea hodeitz arindu eta arratsaldean eguzkitsu geldituko da. Hegoaldean berriz goiz erdirako zerua ia garbi agertuko da. Temperaturak gora egingo du barnealdean eta kostaldean aurreko egunetako maila berdintsuan edo koska bat gorago geldituko dira beroenak. Iparraizea ibiliko da bolada gogorrekin barnealdean arratsaldean. Amaitzeko igandean giro eguzkitsua gailenduko da orokorrean. Baliteke Kantauri isurialdean eta bereziki kostaldean behodeien tarteak agertzea, baina hala ere giroa argia izango litzateke. Arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituz joango dira. Barnealdean bero egingo du eta maksimoak leku askotan 30 gradutik gora geldituko dira.
Araba hegoaldean eta Nafarroa hegoaldean 35 gradu ingurukoak izango dira. Kostaldean brisa altxatuko du eguerdi partean eta 25 graduren bueltan joko dute goia termometroek. Etorri gaurkoan Bel postueta daukagu gurekin, EH Bilduko Nafarroako diputatu gaia kongresurako, arratsaldeon, Bel. Arratsaldeon, bai. Zer moduz doa kanpaina? Esango nuke, endagola pres jarraitzeko beste aste bat, baina oso ongi joan da. Bai. Gaur amaitzen da, ez? Bai, gaur arratsaldean ekitaldia egingo dugu, eta ja utziko dugu dana pres jendeak igandean bozkatzeko. Eta zer nolako balorazio egiten duzue kanpainari orokorrean? Atzo komentatzen genuen plazer bat izan dela jendearekin egotea, ikustea zenolako babesa izan dugun, nola ikusi ditugun baita ere herriko plazak ia betetak, benetan, eta jaso dugun babesa izugarri izan da. Orduan oso baikorrak gara. Hasieran pixkat ezoiko kanpaina ez egin zenuten Sanferminak direla eta, baina azkenean ongi amaitu duzu, ez? Bai, eta aurrekoa ere berez kanpaina bat izateko formato desberdinaz, jai giroan, jai gunetan eta, baina benetan jendearekin kontaktatzeko, hitz egiteko eta partekatzeko gure proiektua, naiz eta jai giroa izan eta agian pertsonak pentsatu, ez dakit, igual politika ez da gehien interesatzen zaidanak, jendea oso politizatuta dago eta interesa handia. Orduan hitz egin dut asko, egon naiz jende askorekin, eta ongi. Hala ere, uztailaren 7ko ekitaldia bertan bera utzi zuten, zer diozu honen inguruan? Bere momentuan esan genuen, hasten ginela alde horretatik debeku batekin eta argi irakusten zen badagola interesen bat Euskal Herria Bilduri bere ahotsa isilarazteko. Eta baita ere badago interes bat ez zabaltzeko gure mezua, ikusten delako argi eta garbi nondik gatozen. Maiatzaren 28an bozkak asko jaso genituen, babesa handia izan genuen, eta ikusten da olatu hori joaten dela handitzen eta zabaltzen. Orduan guri oztopoak jartzeko, lehenengo ekitaldia eta debekatuta. Eta zein herritan egon zarete adibidez? Ea danak aipatzen ditudan, egon naiz Elizondon, Garesen, Tafallan, Lizarran, Tuteran, Altsasun, Sartagudan, Donostian, gutxienez. Atzo Atarrabian, ez? Atzo Atarrabian, begira, atzokoa. Eta gaur berriro Altsasun ere egongo gara, baina duela aste bat ere igandean Altsasun egin genuen gure ekitaldia. Eta nola nabaritzen duzu jendearen jarrera? Nolakoa da? Esaten dizudana, atzo adibidez Atarrabian oso polita izan zen, zestena tokitik ikusten den jendetza. Eta ni hasi nintzen ekitaldia esanez, la vamos a petar, eta hori da nire kideak Iñaki Pinedok zabaldu duen mezua. Baina esen esateagatik baizik eta benetan ikusten zen jendetza eta jende anitza. Eta atzo ikusten zen jende gazte dezente ere. Eta zuk uste duzu orain ziklo aldaketa bat etorriko dela? Ze Espainia mailan gutxienez ikusten dugu bi bloke daudela, ez? Ez dakit nola dagoen egoera hemen. Bai, ziklo aldaketarekin edo aldaketa datorrela edo ja hasi dela, hori esaten dugu guk, Euskal Herria Bilduk esaten dugu, argi erakusten da, ja duela 4 urte Euskal Herria Bildu hasi zen handitzen bere babesa eta ikusi genituen ja hauteskundetan zenolako emaitzak izan genituen. Jarraitu izan dugun maiatzaren 28an eta ikusten da jarraitzen duela hori. Orduan ez da izan kasualitatea, ja bada ziklo bat,
ziklo aldaketaren printzipio edo hasiera eta joaten dela zabaltzen. Alde horretatik, ziklo aldaketarekin horri hor dago. Joaten bagara estatu espainoleran ikusten dugu baita ere gerta daitekela baita ere aldaketa. Baina nik esango nuke ziklo bat hasi zela duela 3 urte eta erdi. Gobernu aurrerakoi bat osatu zen, hor indar ezkertiarra eta subiranistak baita ere parte hartzen genuen, eta horrekin gobernuari behartu genion hasteko benetako politikak aurrerakoiak eta ezkertiarrak egiten. Eta pentsatzen dugu badagoela aukera ziklo horrekin jarraitzeko eta egin ditugun edo egin dituzten lege horiek joateko zabaltzen eta sakontzen ere. EITB Focusek inkesta bat ateraztuen duela egun batzuk, eta hor bertan adierazten diren emaitzekin, zu berriro kongresurako hautagai izango zinateke ez, aterako zinateke. Bueno, inkestak dira inkestak batzutan ordaintzen dutenek horretarako ematen dituzten baita ere emaitza batzuk, interes batzuekin, ez? Baina, orokorrean hartzen baditugu inkesta guztiak, bai hori ikusten da Euskal Herria Bilduren joera gorantza dela. Eta argi eta garbi erakusten dute hemen aukera dugula edo ja gutxienez diputatu bat izateko. Eta bilortzeko aukera ere ez da egonen da ez, agian? Bueno, agian horrekin geratzen gara. Begira, egun hauetan hitz egiten dugu bozka eraginkorrari buruz eta esaten dugu hemen Nafarroan, benetako Nafarroako anitza, ezkertiarra, feminista, euskaltzale eta subiranista Madrilen egoteko, hoien ahotsa ordezkatzeko aukera dauken bakarra da Euskal Herria Bildu. Hori inkestetan ikusten da, baina baita ere aurreko hauteskundetan ikusita zenolako joera eta zenolako indarra izan dugun, argi eta garbi hori gauzatzen da. Orduan ikusi behar dugu ea hori benetan egiten den, eta horregatik ikusten dugu ez garela erlasatu behar. Eta naiz eta inkestetan emaitzak onak eman, hor tinko egon behar gara, jarraitu behar dugu egun hauetan jendearekin hitz egiten eta jendeari esanez zergaitik garrantzitsua den Euskal Herria Bilduri bozka ematea eta zer dagoen jokoan. Eta askotan pentsatzen dugu ez, botoa ematean bakarrik kongresura botatzen dugula, baina ere senatura askotan hazten dugu ez, askok eta senatura botoa ematea ere garrantzia dauka, ez da? Bai, noski baietz. Hemen esaten dugu ere bi bozkak, bi konpromiso, bi bultzada eta bi aukerak Euskal Herria Bilduren proiektuan Madrilera eramateko. Eta senatuan ezin dugu ahaztu errezerekin batera joaten garela, osatuko dugula lantalde bat potenteak eta koldo han bertan egoteak oso garrantzia handia dauka. Eta hor bertan egoteko aukerak dituela uste duzu? Senatuarena zailagoa da, ze hemen badago logika bat Nafarroako lehenengo indarrak hartzen ditu lehenengo 3 senatari, eta horregatik zailagoa da, baina benetan bideratzen badugu bozka eraginkorra dena Euskal Herria Bildurentzat bai kongresuan eta bai senatuan badago aukera. Eta ez zenuten planteatu adibidez RC-rekin aurkeztu baino lehen hemengo alderdi ezkertiarrekin edo aurrerakoiein aurkeztea senaturako? Gu 3 urte eta erdi hauetan egon gara senatuan RC-rekin. Eta RC-rekin baita ere paktu bat daukagu. Bere momentuan lotza del mar edo deitzen zen agian jendeak ez du jakingo, baina estatuko Galiziako, Kataluniako eta gu indar subiranistak osatu genuen paktu bat. Eta paktu horretan egon gara murgildutak
3 urte terdi hauetan, eta ikusti dugu eraginkorra dela eta merezi duela jarraitzea horrekin. Horregatik ikusi genuen ikusita zenolako dinamika eta zelana eraman dugun 3 urte hauetan, indartzeko eta finkatzeko hori ikusi dugu errezerekin bate egiten genuela eta merezi zuela. Eta nola joan dira kanpainako debateak, ze ikusi genuen Oskar Matute zazpiko debate nagusi horretan? Bai, guri hemen Nafarroan ez zaigu tokatu, ez da egin, baina ikusten badugu adibidez gure taldeak Euskal Herria Bilduk egon den debatetan, nik badakit Oskar egon zela Espainiako edo estatuko debate horretan, eta oso ondo konpartitu zuen gure mezua, oso esanguratsua izan zen ikustean nola RC, Rufián eta Oskar bat egiten zutela hainbat proiektutan, eta ikusita ezkertiarrak eta subiranistak dauzkagun perspektiba aurrerakoiak oso pisu handia daukate eta areta pisu gehiago izan behar dutela. Eta argi erakutsi zen baita ere, edo ikusi zen, benetako gobernu aurrerakoia bat izateko berriro ere determinanteak izango garela. Orduan, garrantzitsua da heltzea indartsuak, eta indartsuak izan bagara, areta indartsuagoak izan behar garela. EH Bildu kanpainan zehar egonda alderdi guztien ahotan, ez? Zuk uste horrek ekarri dituela zuentzako onurak edo? Bueno, gu beti esaten dugu, gu gurean badakigu zer egin behar dugun, lasai gaude, gure bidean jarraitzen dugu eta besteek egiten dutena, egia da erabiltzen dela asko Euskal Herria Bildu besteari mina sortzeko edo Sánchezi leporatzeko eta mina egiteko, baina hori eskuin indarren estrategia bada. Eta begira, hemen adibidez, Nafarroan ere, Nafarroako 2 diputatu, UPR-ko diputatuak zirenak orain PP-en daudenak, egon dira Madrilen, Madrilgo Kongresuan, 3 urte hauetan, etengabe proiekturik gabe, baina Euskal Herria Bilduren gaia leporatzen Sánchezi, eta bakarrik proiekturik gabe. Abaskalek debate horretan ere egin zituen deklarazio oso larriak, ez? Adibidez, translegearen inguruan. Zer gertatuko litzateke Abaskalek boterean agertzen bada, eta boterea lortzen badu? Ikusi dugu betetzen esaten dutenak, eta nik uste dut gainera ausartuko direla, ez daukatela konplejurik, da eskuindarrak, baina konplejurik gabe, fascismora hurbiltzen dena, eta esaten dutenarekin betetzen badute, izango litzateke zezan 60-70 urte atzera egitea, bai eskubidetan eta bai askatasunetan. Benetan larria suposatuko luke galera izugarria, eta hau ez da beldurra sortzea edo erabiltzea hori aitzaken modua esateko, begira, boskatu niri ze datozen hauek. Ja badaude hainbat gobernuetan eta baita ere kongresuan badaude. Eta zer diozu PPk izaten ari duen jarrerarekin? Azken finean, PP Vox, azten bagara aztertzen zen planteatzen duten, ezin da ia da bereiztu, da PP Vox. Eta PP Vox daukan planteamenduk eta jarrerarekin ez gara joaten inora. Eta horregatik guk argi dugu, gure eskuetan baldin badago, guk jarriko ditugu medio guztiak beraiek gobernuan ez egoteko. Horrela egin genuen duela 3 urte terdi eta horrela jarraituko dugu egiten. Beraz, zuk aipatu duzun lehen boto erabilgarri hori edo baliondun hori da EH Bildu bozkatzea, ez? Dudari gabe, ikusten dugulako eta zinez esaten dut hola dela. Hemen Nafarroan benetako ahots ezkertiarra eta feminista abertzalea errepublikoanoak egoteko Madrilen, ahots hori, gu gara bakarrak dauzkagunak aukerakoiek. Orduan,
edo lortzen dugu erakartzean bozkak boto horiek gugan, edo bozka asko galduko dira. Eta pena bada, ze asko dago jokoan. Eta egun hauetan jendartean egon zarela, uste duzu egongo dela jende asko bozkatuko ez duena, edo? Ba, egia esateko, nik ikusi dut jende aktibatuta, baina badakit ere, badagola jendeak dagola haserre, eta horregatik esaten du, bueno, nire nik ez dut bozkatuko, baina nik ere esaten dut haserre baldin bazaude, modu hoberena eta eraginkorrena haserre sentimendu hori adierazteko da bozkatzea, eta bozkatzea Euskal Herria Bildu. Eta baldin bazaude ez duzula sinesten politikarengan eta pentsatzen duzula denak berdinak garela, Euskal Herria Bildu ez da besteen modukoak, gu desberdinak gara, eta erakutsi dugu printzipioak baditugula eta gure modu aritzeko lan egiteko zintzotasunez egiten dugula, hitza betetzen dugula. Orduan, berriro ere beste motibo bat Euskal Herria Bilduri bozka emateko. Eta, bueno, abstentzioak ze puntutaraino helduko den edo izango den, espero dut orain bajuago izatea eta jendeak konpromiso gehiagorekin jokatzea. Ze iniziatiba edo ze gauza planteatu dituzue kanpainan zehar? Orokorrean hurrengo legealditarako esaten duzu. Bueno, guk ikusi dugu, alde batetik erakutsi dugu gauza askok egin ditugula, Nafarroara ekarri ditugula gauza askok, baina baita ere ikusi dugu adibidez memoriaren legearekin lortu dugu San Kristobalko gotorlekuak memoriaren lekua izendatzea, baina lege horrekin ikusi dugu baita ere gabezi batzuk badaudela. Adibidez, guk lortu genuen biktimen aldetik ez geratzea 78an, baizik eta zabaltzea 83 arte. 83an geratzen bagara, oraindik motz geratzen da. Guk ikusten dugu hortik aurrera ere egon direla biktima askok eta memoriaren lege batek hartu beharko lukela. Baina baita ere gure konpromisoa izan zen, onartzen dugu edo errazten dugu lege hau aurrera ateratzea, baina jarraituko dugu sakontzen lege hontan. Ikusi dugu adibidez sekretu ofizialen legea. Lege hori bertan bera geratu beharko zen eta ez dugu lortu. Eta hortan indarrak jarriko dugu. Eta Mozal legea adibidez hor dago. Bazeuden talde indar politiko batzuk saiatu zirela aldatzen, baina planteatzen zutena izan zen makillaje operazio bat. Berez, kapitulu lesiboenak mantentzen ziren. Mantentzen zen gomazko pilotak erabiltzea, mantentzen zen baita ere autoritate kontrako delituak, eta mantentzen zen esaten dena badago kontzeptu bat en caliente, ustean etorkinak etortzen direnean gugan, berez badauzkate eskubide batzuk. Eta Guardia Zibilak edo poliziak egiten ari dena da hartu eta berriro beste herrialdera, adibidez Marrokosera bueltatu. Kontutan hartu gabe beraiek eskubideak dauzkatenak. Orduan, gauzak horiek mantentzen dira Mozal legean, eta horregatik esan genuen ezin genuela onartu. Hortan jarraituko dugu. Eta bukatzeko, ikusten dugun pentsioekin lortu ditugula gauza askok. Alargunen pentsioak, gutxiengo pentsioak eta eskontributibak baitaren, lortu dugu igotzea. Baina gure helburu bat da lortzea 1.080 euroko pentsioa. Hori da pentsionisten eskaera bat eta ikusten dugu sartuko garenean hori izango da lehentasunen bat. Eta zergatik uste duzu Abaskalek proposatutako idei horiek jendeak jarraitzen dituela?
Abaskalek eta orokorrean eskuindarrek egiten dituzten edo botatzen dituzten mezuak edo planteamenduak oso sinpleak dira. Egiten dituzte eskaerak errezak, ze hasten bagara sakontzen eta pentsatzen benetan zer esaten duten, batzuk ezinezkoak dira eta beste batzuk astakeri hutsak dira, baina errezak barneratzeko da edo txuri edo beltz. Orduan jartzen dute konfrontazioa eta esaten dute besteak dira beltzak eta gu gara txuriak. Beltza txuriak etengabe. Eta erreza da hori barneratzea. Ni horren kontra egiteko zuri. Orduan, hain sinpleak dira, ze ikusten dugu herrialde askotan nola eskuindarren mezuak barneratzen dira modu oso simple batean. Eta orduan kontra egiten denean eta hortan konfrontazioan egiten denean erraz irabazten dituzten mezu horiek. Zoritzarrez hola da simplea eta astakeri hutsak askok dira baitare eta askok dira taberna batean egiten diren komentario hutsak, baina horrela irabazten dute. Mezu errezak hausnarketari gabe eta jendeari errak sartzeko. Beste alde batetik nola ikusi duzu Pedro Sánchezen edo PSOEren jarrera kanpaina honetan? Bueno, nik esango nuke lehenengo debate horretan kara izan zena, Feijóo eta Sánchez ezela azaldu Sánchez ez dakit, on bat, beti ez dakit, ohitu gaitu agertzea brillante, dizdiratsua, azkarra eta hor oso debate bronkoa izan zen gezurretan oinarrituta eta Feijóok hartu zuen indarra eta mediatikoki oso ongi erabili zen. Orduan, hasiera nik uste dut PSOEk zuela hasiera on bat eduki. Baina joan da medioen bitartez, haiek dauzkate medio askok, orduan medioen bitartez, joan da bidea gero eta hobeto egiten, eta nik uste dut bukaeran nahiko ongi heldu direla. Nahiko ongi, ez oso ongi, baina nahiko ongi. Eta lauko debate horretan egin zutena Sumar, Vox, PSOE, ez zen Feijóo agertu, ez? Izan zen hirukoa. Izan zen hirukoa. Bai. Izan zen Sumar, PSOE eta Abascal. Falta zen Feijóo. Eta zergatik ez zen Feijóo agertu? Nik hori da nire iritzia, nik uste dut ez duela konfrontatu nahi hanka sartzeko, baina ez du agertu nahi Abascalen ondoan, ze argi ikusten da orduan hor eskuindarrak eta gainera Feijóo Abascal, argi eta garbi, eta hor ikusten da haien dauzkaten planteamendu gehienak antzekoak direnak, ezin direla bereiztu, eta bestaldetik agertzen da PSOE Sumar. Orduan, berak ez du Abascalen ondoan agertu nahi eta ez du konfrontatu nahi berriro Sánchezekin, zen ikuste dut boleto asko dauzkak galtzeko. Eta nola, ja maila pertsonalean, nola bizi izan dituzu azken egun hauek? Urduritasunez, emozioarekin, nola zaude momentu honetan? Bueno, ze esango dizut, ni humanoa naiz, orduan egun batzuetan nekearekin, ze ibili naiz handik eta mugitu naiz pila bat, baina aldi berean ilusioa handiarekin eta oso baikorra eta oso eskertua gure inguruan egon den jendea babestu gaitulako eta oso eskertua baita ere nire ondoan egon diren kidekin zaindu nahi dutelako oso ongi eta haien esker ere hartzen dut indarra aurrera egiteko. Orduan orokorrean pertsonalki gaur esan diet ongi nago, oso ongi nago eta indartsua. Orduan, bi egun geratzen zaizkigu eta ea igandean nik sinesten dut ospatuko dugula, baina gainera goitik. Nola biziko duzu igandean, zer eginen duzu?
Begira, Altsasun Bargagain erromeria ospatzen da, igotzen gara tontorreraino, badu ia 1200 edo metro, eta 9:04 geratu naiz medioekin, orduan boskatuko dut, eta motxila, makilak eta mendira. Eta gero arratsaldean Iruñara etorriko naiz, ikusteko emaitzak, eta ziur aski ospatzeko emaitza horiek. Oso ondo, mila esker, ondo amaitu gaurko ekitaldean, onduzu, esan duzu lehen? Altsasun egingo dugu orain goizean, eta gero arratsaldean egingo dugu hemen Iruñean. Ondo amaitu, kanpaina ja amaitu da, eta egina dagoena badago egina, eta ikusiko dugu, ea jendeak zer bozkatzen duen igandean, eta gutxienez bozkatzea, ez? Bai, bozkatzea eta bozkatzea Euskal Herria Bildu. Hori da, mila esker. Mila esker zuri. Iruñeko udalaren azken albisteak ikus ditzagun orain. Batetik, 30.000 euroko laguntza deitu da Siriako eta Turkiako lurrikaren ondorioak arintzen laguntzen duten laguntza humanitarioko proiektuetarako. 2023an eremuan jarduketak egiten dituzten GGKen eskaerak abuztuaren 18 arte aurkez daitezke. Bestetik, erraldoi eta buruhandien konpartsak 2023ko San Ferminen balantze positiboa egin du. Konpartsako arduradunek lehen harremana izan dute Kristina Ibarrola alkatearekin, eta 2023ko San Fermin jaiek oro har aho zapore ona utzi dute. Ez bakarrik egoiliarrengan eta bisitariengan, baita ekitaldiak eta ekitaldiak antolatzen aktiboki parte hartu duten talde eta erakundeengan ere. Jaien amaierako balantzean, emandako datuen arabera, 185.000 pertsona inguruk lagundu diete erraldoiei San Ferminetan. Amaitzeko, Imanol Ulaziaramendi eta Iban Garro Azzuri poetak, Iruña Hiria nazioarteko 17. poesia sariaren irabazleak gaztelaniaz eta euskaraz. 454 poema liburu aurkeztu dira, 430 gaztelaniaz eta 14 euskaraz. 17 eta 91 urte bitarteko 119 egilek eta 325 egilek sortuak. Saria, Kristina Ibarrola Iruñeko alkateak eta Pedro Salaberri Ateneo Navarroko lehendakariak aurki kondestablearen jauregian emango duten 3.000 euroko poemategi irabazlearen edizioan datza. Mila esker beste egun batez hemen egoteagatik, hurrengo astean oporretara goaz, beraz, uztailaren 31an ez banago oker, berriro hemen egonen gara, elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin. Mila esker eta ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.